Esan behar dizut benetan plazerra handia dela hemen ume guztiak ikustea nolako barre daukaten aurpegietan eta zelako posa adierazten duten, eta esan behar dizuet lehenik eta behin benetan ez garela inoiz nekatuko ekitaldi hau egiteko momentuan ikusita ume hauek eta ikusi zue guztiak hemen zaudetela ere bai. Ez garela nekatuko, ze guretzako importantea da, ekitaldi xume, ekitaldi txiki honen bitartez, bai familiei eta bai elkarteei gure eskerrona adieraztea. Eskerrak ematea azken batean, guretzako importantea delako azpimarratzea zuen familien konpromisoa, zuen eredua, zuen adibidea. Eta zuzenean eskerrak eman. Eta zuen adibidea herrian jakinaraztea, herrian ezagutaraztea. Herri solidarioa garela esaten dugu sarritan, baina benetan solidaria zaetena herritarrak zaete.